Fijatu zaitezte zer gauza arraroa egin behar dugun ariketa honetan. Eskatzen digute egitea zirkuito bat, batutzaile batekin, bakar batekin, egin dezala eragiketa hauek kontrol batzuen arabera. Nahi dugu, bi zenbakien batura egitea. Hori da batutzaileak egiten duena, ados. Baina, nahi badugu egitea kenketa ere bai, eratzeko aukera izan beharko dugu. Eta ere bai nahi dugu egitea lehendabiziko zenbakiaren bikoitza, edo lehendabiziko zenbakia berarekin batutzea, A gehia izango zen. Edo eta egitea A-ken bat. Bi kontrol hauen arabera nahi dugu egitea. Edo A gehi B, edo A-ken B. Hori teorian ikusi dugu nola egin dezakegun kontrol batekin. Edo ere bai nahi dugu egitea, beste bi aukera hauekin ere bai, A bikoiztu edo A-ri minus bat kendu. Osea, minus bat, bikoiztu, kenketa, batuketa, nola da posible egitea gauza guzti horiek. Hemen ikusi beharko duzuen gauza da, hauxe, bagabiltza, A, sarrera bati egiten gauzaz berdinak. Honi, be gehitzen, be kentzen, baina beti dago A batean. Orduan egin behar duguna da batutzaileari. Hemen, zenbakiat sartu, eta gero, erabili beste sarrera, hemen aukeratzeko. Edo beste zenbakia sartzea. Edo zenbaki hori negatibo jartzea. Edo eta hemen A jartzea, hauek horrela dirinean. Edo hemen minus bat. Guazen ikustea. Begira. Hau eskatzen dizugu, baina hemen jarri ditzakegu beste gauzaz berdinak ere bai. Hemen jarri ditzakegu hemen zenbakiak, A-ge hiru, A-ken bost, gauzaz berdinak, edo jarri ditzakegu ere bai minusa, edo ez dakit. Oso gauzaz berdinak jarri ditzakegu hemen, eta egiteko modua, oinarria beti berdina izan behar da. Izan behar dugu hemen, kontrolarik eta moduko zirkuito batzuk kontrolatzen gauza guzti horiek. Eta nik hemen erabili behar dudan prozesua izan behar da berdina, hemen eskatzen baditugu hauek edo beste gauza batzuk. Ados, kontrolareketak izan behar ditugu hemen, kontrol zirkuituak aukeratzen hemen eta hemen sartzen diren gauzak. Egiteko ez dira zailak, baina ulertzeko bai. Bale, orduan, hasi gaitezen. Erditik entzen banaiz, egin behar dudan ere bai, hau, onutza ekarri, hau onutzu iso ekarri, zeren hemen aritu behar geha lanean, eta esan bezala, hasi behar geha. Ia, bi zenbaki, A eta B. Eta bagabiltza A zenbakiari gauza guzti hauek egiten. Beraz, batutzaile badaukadanez, nahikoa izan behar da, igual ontzu iso, bere bai, hortxe. Nahikoa izan behar da, A zenbakia, hemen jartzea, hori egin behar dut, ia. Suposatu ezagun A zenbakia hemen dagoela, A-iru, A-bi, A-bat, eta A-zero, eta horra txekonetatu behar dugu. A-iru, A-bi, A-bat, horretxe jarriko ditu beto, eta A-zero. Berriz idatzi hori dut hauek. Hemen A-iru, A-bi, A-bat, eta A-zero. A zenbakiekin. Eta orain zer ditu ere kontrol batzuk ere bai. Kontrolak. Nik kontrolak gustatzen zaizkit hemen jartzea. Bera, jarritzagut hemen. Txusina jarriko ditut. C1 eta C0. Eta hauen arabera, honi egin beharko diogu. Edo, ontza, B zenbakia sartu. B zenbakia, B-iru, hauek horrela izan beharrean demagun hau dela. Isa eta Y-koa, bale? Eta B zenbakia kanpoan direnez. Hau da, hauen arabera nahi dut izatea hemen. Edo B, edo minus B, edo A, edo minus bat. Osea, kontrol hauen arabera nola lortu hemen, hau dena. Eta ariketa hauek beti egiten dira berdin. Kontrol ariketa bezala planteatu. Bale, ez du axola hemen eskatzen ditugun gauza zailak baldin badira ere bai. Bueno, igual, utziko ditut eta mugituko ditut. Onutzago, badibidez. Bale, kontrol ariketak. Eta hori xeta egin behar duguna. Kontrolak baldin baditugu, hemen sartu beharko duguna, hemen I baldin bada, hemen I-iru jarriko ditut. I-iru, I-bi, I-bat, I-0, eta zein daukagu hemen. Kontrol ariketak. Axola gabe ze zaila den hemen daukaguna. Ja, begira, kontrol ariketak jartzen ditugu beti. Egia taulan, kontrolak. Kontrolak. Eta aukera guztiak. 0, 0, 0, bat, 0, bat. Bai ez? Eta hemen, kontrolatzen ari garen irteerak, hemen nahi duguna da, onutza sartzea gauza guzti hauek. Osea, hau nahi dugu kontrolatzea, irteera hauek. I-iru, I-bi, I-bat, I-0, eta zein ere behar izan behar dugunez, jarriko dut.
iru, ibi, ibat, i0 eta ze in. Eta hemen txesartu behar dugu, ariketa guzti komplexu hau, ikusko duzue. Begira, 0-0 direnean kontrolak, hau 0 direnean, hemen nahi dugu B zenbakia izatea. Hau, demagun B zenbakia hemen dagoela. B2, B2, B1 eta B0. Hemen dagoela. Eta nahi dugu B pasatzea. Hau ezatu dut. Hau hemen dagoela. Txuxenago jarriko ditut. Horaxen. Behiru, nahi dugu nutza B pasatzea, bale? Pues nahi dugu hemen izatea goiko zenbaki hori pasatuta. B2, B1, B0. Eta ez dugu nahi ez zer ez gitzea, ez dugu nahi eramanik sartzea. Hau da nahi duguna. Zenbaki hau hemen egotea. Bale, 0 bat direnean aldiz nahi dugu onutza minus B pasatzea. Minus B eta honua pasatzen zen, hau alderaztuta eta hemen bat gehituta. Osa, behar dugu hau ailegatzea. B2 alderaztuta, B2 alderaztuta, zen bigarren osagarrieran hau da minus B. Ikusi zen, eta bat gehitzea. Hau zen minus B. Hemen pasatzen da B, zenbakia zuzenean. Aldiz bat 0 direnean kontrolak nahi dugu onutza A pasatzea. Onutza izatea A. Bale, pues hor behar dugu A2, A2, A1, A0 eta hau 0ra. Zer nahi dugu A gehitzea bia egiteko. Eta bestalde, azkenik nahi badugu aken bat egitea, minus bat bigarren osagarrieran dira denak batak, eta eramana 0. Hau da, minus bat. Vale. B pasatzen da, minus B, A edo minus bat. Hau da nahi duguna, eta hau da konzeptua, eta mutur guztien balioak hauexek. Orduen, zer behar dugu hemen zirkuito hau egitea? Hemen behar dugu zirkuito hau egitea. Ega, egin ezagun laukia. Zirkuito hau, ere nutza atera behar da. Orduen, onutza sartu beharko dira. Behar ditut B zenbakia pasatzeko edo alderazteko. Ero bai behar dut A zenbakia sartzea, zeren A ere erabil beharko dut. Nahi dut, nolabait, hau sarrera bezala sartzea zirkuito ontara. Zer ditut, lau eta lau. 8 sarrera, beste bi hemen 10, kontrolarik eta, hau karrofekin ezin da egin. Eta hau edabiltzate kontrolatzen hauen pasabideak edo ez. Bale? Eta orduan zirkuito nola egiten da? Bere egietola egin dugu. Hemen txaukagu. Bera, sarrerak da, A, B, eta kontrolak. Eta nola egiten da? Karnof, zutabe bakoitzaren karnof ezin dugu egin. Baina bai atera ezakegula hemen, bakoitzaren bere adierazpena. Hiru, osa, onutza elegatu beharko dena guzti hau egiteko, izan beharko da horrela xe. C bat eta C0. 0 eta 0 direnean, 0 eta 0, nahi dut B2 pasatzea. Edo, C bat eta C0 direnean 0 bat marra gabe, nahi dut B2 marra pasatzea. Edo, C bat eta C0 direnean bat 0, nahi dut pasatzea A2. Edo, biak bat direnean, nahi dut pasatzea bat. Eta ez dut jarriko. Osa, hauek bat direnean, hauek denak dira 0 eta pasatzen da bat. Listo, hemen daukat hiruren adierazpena gauza guzti hauek egiteko. Ibi berdina. C bat, C0, 0 eta 0 direnean, nahi dut B2 pasatzea. Edo, C bat eta C0 direnean, bat 0 bat markatu, nahi dut pasatzea B2 marra egiteko minus B. Edo eta direnean bat 0 nahi dut pasatzea A2. Eta bat direnean bat. Bale. I bat. Venga, denak egingo ditut. Oso antzekoak dira, baina zuek askar pasatu dezakezu. C bat eta 0 direnean B bat. Eta 0 bat direnean B bat marra. 0 bat direnean B bat marra. Edo bat 0 direnean A bat. Hementxe, edo eta bat direnean bat pasatzea. Eta azkenik I0 izango zara. C bat eta 0 direnean B0 pasatzea nahi dut. Edo 0 bat direnean B0 marra alderazteko. Edo eta bat 0 direnean
A0, hauxe, edo bat direnean, bat pasatzea, bat izatea, minus bat egiteko. Eta azkenik, zein ere, hemen irtera bezala daukagu gure zirkuito honetan. Zein izan beharko da, begiratzen bat, Z bat. 0 denean, eta Z0 bat denean. Listo, bestineko kasu guztietan hau zer izan behar da, eta hori da beharko duguna. Badaukagu, zirkuito hau eginda. Kostazu ezin, erraxa. Egitea, ulertzea baino, erraxagoa suertatzen zaizue. Marraztuko dut hemen? Venga, marraztuko dut zerbait. Demagun, Z bat marra, Z0 marra, eta demagun egula egitea lehen da biziko hau. Iru, ia. Hartzen dugu behiru, eta egiten dugu and, hiru hauekin, honekin, eta honekin. Hoixe da, hau. Edo, egin behar digun, Z bat 0 denean, eta hau denean horrelaxe, Z bat 0 eta hau bat direnean, B3 marrarekin, Bale, hori alderaztu, eta iruren artean, hau, eta hau, hauxe. Gehiago, Z bat, denean bat, eta hau denean 0, hartzen dut, A3. A3 dagoela hemen. Ordene, hau etorriko zanutza, hau onutza, eta beste ez nintzen, hau onutza, eta hemen izango nuke, beste terminoa, hauxe. Eta azkenik, Z bat eta Z0 han, osake, hau, eta hau, hauek izango ziren, lau termino hauek denak. Hor haundi batekin biltzen baditugu, hauxe izan dugu, iazpiru. Begiratzen ze bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi. Zortziate egiteko zirkuito txau, eta besteak ere sartuko ziren hau bezala, eta zirkuito guzti hau izango zen hau dena egiten duena. Ez dut marraztuko, denbora gehiago gartzeko hau zuen dako utziko nuen, guk ez dakit eskatuko dizuegu, ez dakit merezi duen, baina, untzaino behintzat, bai, orduan gogoratu.